Arratsaldeon, ze modu zaon gaurkotasun gaiei helduko diegu, baina aurretik eskuartean daukadan liburu honek, batarte atsegin emango digu seguru. Garbiñe Larrea, arratsaldeon. Egilea, ze arrakasta. Liburuak, liburu erakusten gabiltz redakzioan eta dana begira, Bai. Ze liburu potolo politx egin duzun, eta, badanok ikusten eta Sendabelarrek dakiten nahi zer dan jakin nahian? Izenburu hau, hasteko eta behin esan barra dukat, Argiak egindako proposamen bati erantzunez egindako liburua dela. Ez naiz bat ere bakarrik egon, lantaldean egindako liburu bat izan da, bai argazkilaria, maketatzailea, diseinatzailea, beti oso babestuta egon naiz, zuzentzailea ere bai. Eta, ezan erresa izan izenburua ipintzea. Lantaldeko bilera bat egin genuen da, nik inpresio neukan Sendabelarren liburuek denek ja izenburu denak asmatuta daudela, ez? Eta eskatu nien epe bat, izenburuai buelta batzuk eman nahi nizkiola. Eta konturatu nintzen aurreko lanak egiten, ez, material neukan, eta nondik hasi idazketa prozesuan, Sendabelarren inguruan jakintzak asko dagoela. Azken urteetan ikerketa asko egin da. Jendeak uste dunan kontra, asko ikertzen da, Sendabelarra. Eta iruditzen zitzaidan, protagonismoa beraiei eman behar zitzaiela. Orduan, jakintza ez dela gizakiana bakarrik, jakiten maila asko daudela, eta Sendabelarrek gauza asko dakizkitela, eta pixka bat makurtu beharra dagoela hori entzutera eta hori ikastera. Bestak beste, zenbat jakintza liburuan bilduta. Honelako kontuetan zailan izaten dalako segurazki, badagoen informazio guztia biltzea, txukun jartzea kasua da, fitxak eta bar gero esango dugu, gure kasuan euskerazko liburu bat, lujo bat iruditzen zaite hau dana, jakintza badagoelako, zuk zeuk Garbiñe zelan jasotzen duzun hau dana galdetu behar dizut, baina galdetuzu eta ibili zara, biltzen eta egin dugu liburua. Hau ez da hilabetetan egin, idatzi egin dut hilabetetan, baina aurreko urteetan egindako lanaren ondorioak eta emaitzak daude horrez, eta ez neria bakarrik. Euskal Herrian jende askok egin du lan Sendabelarrekin, hainbat gauza bai publikatu izan dira, hor autore asko aipatzea ditut, baina beste asko gelditu dira, galduta, ez, jendeak esaten du, hau galtzen ari da, eta galtzen ari da hori nahiko relatibo eritzen zaineri, jasotako hainbat lekukotza badaudelako, ez, eta etxe askotan daude kuaderno txiki asko oharrez betiak. Orduan, biltze lana izan da sistematikoa, gero favore eske ibili naiz, noski, hau bakarrik egitea zaila da, deskribapen botanikoa, ni ikuspegi botanikoa ez da nire puntu fuertea, hori lagundu dilako berrekontok zuzentzen. Gero garrantzia eman diogu Euskal Herrian, euskalkietan, lekuan, ze izen dituzten Sendabelarrek, ez? Hau harrigarria da. Intxusarekin adibidez, zenbat izen, ez? Orduan hor badago aberastasun bat, horrere lagundu dilako hori biltzen. Eta gero, bereziki garrantzitsua zen eretzat, toksikologia edo kontu zatala deitu dioguna, albo ondorioak ezagutzea. Eta hor, bura uste batzuk izan ditut, baina jarritako guztiakin lasai gelditu naiz. Ze interesgarri hori bebai, Garbiñe, esaten gabiltzarako, klaro, zer da Sendabelar bat ikusten gabiltz, gaur goizien batuzuz, horre belarrak esaten gabiltzarako. Onan entorrela, baliatuz, mendibuelta bat egin dut, eta errexenak gehien ugarien ikusi ditudanak, ez? Eta hauek Sendabelarren 45 zerrenda hortan dago, bakoitzak bere fitxa dauka, baina beste batzuk ere ikusi ditut, Zuk hor irekita daukazun asun adibidez pila badago, orain. Esan nahi duena da eskura dauzkagu, erresa da identifikatzea, ezagutzea, eta, ziurtasun minimo batekin norberak, berarentzat erabili ahal izatea, hortarako tresna izan nahi du liburuak. Tresna izan nahi du liburuak, helburu hori dalako bakoitzak, ondo da torkiona, gauza askotarako, erremedioak dauzelako edo erabilgarria izan daitekelako, esan didazu kontuz bebai, hau ez da itxuitxuan hartu behar, Sendabelarren kontua, batzuk toksikoak direlako eta kalte eragin dezaketelako, hori guztia bebilduta, baina esate baterako, eta liburuen ukenduen oso fana naiz ni, hor badaukazu bat bebai, ukenduak, esaten gabiltzen, ukenduek funtzionaten dau, klaro, horren beste urte egiten eta horren beste jakintza, badaukagu jaboiek zelan egin, lurrun bainoak zela hartu, desodorante bat zelan egin, hortzetako orea,
sendabelarra bai zelan erabili, infusio baten esate baterako, baina askoz gehiago. Guk nahi genuen sendabelar bakoitzari erabilera nagusi bat eman, eta hor eskertzen diet argiako nirekin pazientzia izatea, deskuzabalak izatea, zaila dalako mugak ipintzea gai honi, ez? Sendabelar batzukin ez dago erabilera nagusi bat daude bi, ni proposamen konkretuak egin nahi ditut. Eta nahi ditut egin proposamenak, osasun egoera bati eusteko, egin nahi ditut sukalderako proposamenak ere, erabilera kulinario gastronomikoak, eta gero, gaur egunean, osasunan inguruko autonomia zari garenean baita ere larruazala bada, osasuna askotan galtzen dan eremu bat, ez? Orduan, xaboia egitea eta baita ere hainbat olio prestatu alizatea azaleko arazoetako. Ukendua da, tradizioz Euskal Herrian zenbat ukendu dauden, ez? Ikaragarria da, nik liburuan ere pote asko daude, argazki asko daude, oso baliabide erresa da, oso eskerra honekoa da, eta hemen jendeak lan asko egin du. Nik diodanean hemen jakintza dagoela, jakintza empirikoa dago, jendeak urtero egiten du, ezagutzen du sendabelarra, hor zaila da, akatsa egitea, hau transmititu da ondo, eta gero ikerketak egin deanean, ikusi da, ikerketek ia beti ziurtatu dutela, ukenduak zelan esparru egin duen, edo ze debeku dauden, ez, ukendu egiterakoan, gero egin den ikerketetan hor, aurkitu da baietz, ez? Badagola koherentzia bat. Hemen badaude pistak ukendu bat egiteko eta ukendu ezberdinak egiteko, baina besteak beste, ukenduaren potetxuen gaineen dagoena argizaria izango litzateke, galditu dizudalako, liburu begirazi eta zer da argizaria? Azkenien, belarrak egosten euki? Argizaria guk ezin dugu erlezain baten laguntzari gabe lan egin. Hau da, hemen kate bat dago eta olioa ere beste batek egin behar du, orduan hau sare bat da, eta elkarren arteko beharra daukagu. Argizaria da, erlauntzako produktuetako bat, estia ere, nik kalitatezko estia, propolia erabiltzea proposatzen dut askotan liburuan, xarabe bat egiteko, baina hemen balio diguna da egonkor mantentzeko, printzipio aktiboak oliotan dauden horiek modu eroso batean ontzian ipintzeko, eta guk urteko argizaria, beti esaten zen etxean argizari zarra kandelak egiteko zala, ez? Orduan, urteko argizari freskoa, askok pentsatze dute gogortzeko soilik dela, ez baditu hainbat propietatea azalan poroak dilatatzen ditu, orduan, behira ze bitxia dan, ematen dio olio horri eta sendabelarren printzipio aktiboak hobeto sartzeko aukera. Esate baterako ekarri duzuna zer da, hemen ezberdinak dauzelako, eta asko, nik esango nuke, bakarra erredurentzat eta ezagutzen genuena, baina hemen ikusten nabil, ez temat gauzerako ukendu bat baliogarria izan daiteken, esate baterako hori zer da, eta zelan egiten da? Begira, Zazpibelar ukendua edo San Juan ukendua ezagunenetako izango da, jende asko dago urtean behin bakarrik egiten duna ukendua, eta hori San Juan eguna da. Batzuk bezperan bilduta, beste batzuk goizean goiz, orduan, kontua da, zazpi diala, sendabelarrak, hau bitxia da, sendabelarren formulazioetan askotan, bikoitiak ez daude, bakoitia dira, sendabelarran ukendua leku askotan da, batekoa, hirukoa, bostekoa, zazpikoa. Orduan, zazpi sendabelar ezkontzea, esan nahi du zazpiak ondo ezagutzea. Eta ez dago formula bat egokia da, tokian formulak ezberdinak dira, edo zuk zeuk ere urtean arabera, sendabelar bat gutxiago dagoelako alda dezakezu. Orduan, niri ez naiz ni zurruna, gustatzen zait aldatzea, gustatzen zait behatzea, hortatik ere ikasten da. Orduan, hau zan, dena, kosmetikak gaur egun, begiratze tokidun gure gizartean, hau egiten zen garaian ez zegoen olako ugaritasunik, ez? Orduan honi eskatzen zaio dena, zauri bat sendatzea, erredura bat, pikorrak baldin badaude edo arantzak, izan behartzun, balio anitzekoa, eta horregatik ipintzen dira baita ere sendabelarrak balio anitzekoak. Bestak beste zurretarako ukendu baten ganabe, iritsi naizelako, eta, esan duguna, hau, ez dakinik honi buruz, egosten izango litzateke? Bai, egosten, nik ikastaroetan esaten diet sendabelarrak ez frijitzeko. Frijitu kroketak egiten diala, baina sendabelarra beti Maria bainuan ipintzeko, hau da, zuzenean ez, baizik ura ipini, urak irakitean sartu beste ontzi batean olioa, eta olio hortan ipini sendabelarrak. Sendabelarrak momenturiko onenean daudenean, orduan hori uda hasiera edo uda berri bukaera litzateke. Naizta momentu hontan badauden sendabelarrak ere, udazkenean
egiteko, ukendua egiteko modukoak. Nik ez da denbora askoan edukitzen, iruditzen zait ordu erdi, 3 ordu laurden, ordu bete gehienez, Olioa oksidatzea ere ez da ederra. Esan dut, olioa erretzen bada, oksidatzen bada, oliba olioan kasua adibidez nahiko azidoa da berez, horrek azal sentibera asko ez dionik egiten. Orduan, hor berotu bat ematen zaio, utzi egiten dugu dagoen bezala xegau osoan, bero hori apaltzen duan bezala segitzen du maseratzen, eta behin ondo beratuta goizean hori iragazi egiten da, 100 mililitro olioari 15 gramo erle argizari pintzen zaio, hori ere Maria bainuan. Eta horrekin ukendu bat... Hori nahastu dana? Nahastu dana, bai. Eta ez du misteriorik. Hor txarrena da tapak ipintzea, lurruna kondensatu eta ukendu horrela ondatzen du jendeak. Utzi, tapabarik? Beste egun bete? 3-4 ordu gortzen dan arte. Zukontzia hotza ikusten dezunean, ja ukendua gina dago. Urte betean oso ondo egoten da, 2. urteako asko ibili badaia oksidatuko zaigu, eta nik 3 urtetik aurreako ukendu zarrak ez ditut nahi. Zuk zerbaiten beharra dukazunean nahi ezu ondo egotea produktua. Bai, galdetu behar nizulako, ikusten genuelako hor fitxan jarri diozula, 2021 dela. Beti. Torduen aberri iraungitze data daukan, berez ez, baina hobeto barriz. Bai, baina zuk baldin badukazu eguzki erredura larri bat, eta 5 urte ditu nukendu bat, ez du ondo lan egingo. Urtean urtekoa egiten saiatu beharko genuke. Hainbat ikasle izan ditu demozinatu egin dianak eta 40 pote egin horrekin kontuz. Hemen ikurrengi da, atzeko zaurren nabil neube, emozionatuta nagoelako liburuarekin, 45 fitxa ikusiko ditugu, esaten gabiltzena, eta noiz bildu batzuk udaberrian, beste batzuk hemen ikusten du, udan, beste batzuk udazkenien, neguan, eta bar, zertarako izango litzateken, gauza oso ezberdinetarako izango dalako. Errez dau ikusteko izen zientifikoa, euskaraz izen ezberdinak belarrek izan dezaketena, eta gero bakoitzarekin zer egin. Batzuk izango direlako ukenduak egiteko, beste batzuk arnasteko, beste batzuk eta bar. Esaten gabiltzena, jakintza guzti hau, hitzaurretik aste aldera, gero adibidez zehatzak ere badaitugulako, esan didazu, belaunaldi datorren jakintza bat, eskerrona daukazu, jendaskorentzat bebai, eta... Eskerrona hau ez da pertsonena. Beti dauden oski pertsonak egin dituztenak bereziki alegin handiak, batzuk prezio bat ere ordaindu dute, eta hori aitortza bat egin behar diago, ez? Baina hemen etxeko kontu bat izan da, gizon eta emakumeena izan da, askok pentsatzeuta emakumeena bakarrik izan dela, eta ez dela, divulgazio lanean gizon emakumeak aritutakoak gea, ez? Eta iruditzen zait, gaur egun ditugun baliabideak, eta sare sozialak, eta beste erabateko gizarte bat daukagu, beste behar batzuk daude, baina sendabelarrak segitzen du bere balioa edukitzen da bere tokia izaten baita ere. Orduan, modu autonomo batean nik nahiko nuke azpitituluan ipinitakoa, ez? Sendabelarra ezagutzea, hor alde botanikoari garrantzia eman diogu, argazkiak horregatik dira hain zehatzak batzutan, bereziki zehatzak ondo bereizteko, ondo ezagutzeko sendabelarra, eta, ondo biltzea ere, ez gehiegi bildu, ez kalterik egin, ekosistema ez ondatu, gehiegi bilduta, eta gero erabili, norberak ikusi behartu zertarako, ez? Nik nahiko nuke botikin bat egitea, edo etxerako adina botika egitea, hori oso aspaldiko filosofia da. Nik askori esan izan dira, nik opa dizut behar dituzun horiek denak edukitzea, baina benetan beharrik ez izatea. Eta beharrik ez duzunean hori San Juan zutara botatzen da. Ez da hondakin bat, San Juan zuari emate zaizkio, to zaharra eta ekarri berria esanez, eta berriro hasten da, ez, zikloa, eta, neguari begira adibidez, nire ustez garrantzitsua da, arnaz aparaturako sendabelar batzuk etxean izatea. Esan dugu, etxeko botikin egin eta joango gara orain berehala, urrutik untxaurrak, paragrafo baten izenburua, bestak beste eskuartera ditugun sendabelarrak bildu direlako. Hemen, aipatu dugu, naturala, ez da beti ona, kontuz izan dezakelako, arazore emate edo beste, zelan moztu, infusioak zelan egin, egozkinak zelan egin, sendabelar rozpinak, tinturak, jarabea. Atalori beharrezkoa zen, niretzat balio handiko lanak egin ditugulako azken urtetan ikastaroetan, eta punteetan hainbeste energia ipini ondoren nahi nulako hori ondo zehatz azaltzea, ez da ulertaraztea, eta baita egoki biltzea, nik perretxikuekin bezala, ez, labana batekin ibili behar da, edo guraizeekin.
nola lehortu, nik sendabelarra askotan infusio egiterakoan irakitenan egosten ikusten danean hori batzukin ondo doa, beste batzukin ez, orduan gauza asko zeuden esateko. Eta hitzaurrean ondoren eman diogu tarte handi bat prozedurei. Erakutsikote, xarabe bat zelan egin, esan dugu, botekin egin behar badugu, hau estarrirako ondo etorriko zaigu, ukenduak esate baterako, norberak eginda, eta hau, zederra da hau. Xaboia, bai. Xaboiak egitea, sendabelar aromatikoekin oso erresa da, oliba olio erabiliz xaboi oinarrezko bat egitea, noski xaboi gintzan sakondu nahi duena kontuatuko da ja konplexuagoa dela, baina xaboi oinarrezko bat egitea naturak ematen digunakin oso erresa da. Asuna bezalako sendabelarrak daude, edo kamamilakin egitea, benetan erresa da, eskura daukagu, segurtasun kriterioak ondo ezagutu behar dira, sosa bezalako gai arriskutsu bat erabiltzen neurriak hartu behar dira, ez? Norberak kalteik ez izateko, baina egia da oso eskerroneko zerbait dela. Orain, gabonak datozela, askok eta asko xaboiak oparitze dituzte, beraiek etxean egindako xaboia. Sekulako oparia da? Bueno, Pinot, pertsonala izatea ez gain, eta lan bat daukan atzien, iruditzen zait, liburua interesa daukanarentzat, eta batez be hurbildu nahi duenarentzat, ideiaren bat edo beste, eta azkenean oso erabilgarria eta baliogarria izan daitekela. Asunek gorata bera gabiltz, asunei buruz hitz egingo dugu. Lehenko gauzie datorkiguna garbina asunetatik urruntzi edalako. Bai, horra aipatzen dut, asunak ematen du asko izorratzen digula bizia, ez? Eta asunai benetako gorrotoa dion jendea dago. Nahi atentzio emateit, ume txikieke lehenengo ezagutzeuten sendabelarra asuna izaten da, baina asunai makilakin ematen zaio, ez? Asunen ganera jauzi garalako danok, noiz edo noiz? Bai, ez da gustagarria, hori egia da. Gauza da, asuna gaur egun ikusita ze gabezia egon daitezken vitaminena eta mineralena benetako altxor badala, ez? Eta ez dago zertan asunura edan, asuna esaten da landare konplexua dela, egin ditzakelako aurkako funtzioak aldi berian, ez? Orduan, asuna ondo ezagututa eta etekina ateratzen hasiko bagina, niri deigarria egintzait hor kontentzioa egin behar izan dut, zenbat gauza gehiago ipini altzitezken, ez? Kapitulu horretan. Bernard Bertrand aipatzen dut beti, berak badu liburu bat frantsesez asunari buruzkoa, eta Frantzian bestseller bat izan da urteetan, eta berak sendabelar bakarrai eskaini dio liburua eta asunari. Eta, bera ezagutzeko aukera izan nun, eta liloragarria zen, zenbat ze baliabide ditun, eta historikoki Europan ze garrantzi izan duen elikaduran, sendagai bezala. Orduan, nik uste hain tematia dela gure inguruan asuna jaiotzen, benetan behar degulako. Asuna, osina, leku askotan bai, arnaz aparaturako, lokomozio aparaturako, digestio aparaturako, erakutsiko dizuet fitxa ikusten gabiltzen arren, hemen erabilera ezberdinak esan dugu, izen zientifiko ebe bai, eta gero hemen mineraletan eta dituen propietate guztiak, eta gero hemen proposatzen diguzu zer egin bakoitzarekin. Ospina egitea, asuna nautsa egitea, noski ez da beti zertan belarrura hartzen aritu, ez asko esatea ez, egunero izasen de belar hartzen ez, gorputzak bere etenaldiak ere behar ditu, baina zuk ospina erabiltzen badezu sukaldean, ospin hortan asun lehorra beratzeak, asun horren mineralak ez uretan, baizik ospinetan ikusi dugu askoz gehiago daudela. Orduan, produktu hori ez da diuretikoa, baina oso aberatsa da mineraletan. Eta, da aukera bat gorputzari mineral extra emateko. Ez mineral bat, baizik oso ikuspegi zabala, asunak benetan esaten da esku zabala dela, eta ospin oso aberatsa egiten da. Ia lagun egingo gara, azkenien, asun hautsa, eta jarraitzen du asunen kontuarekin, eta gero aurrera guez, eta oso ezagunak egiten dira, argazkitik guztiak, agian izenak ez dakigu guk ez dakigulako niri buruz, baina ikusita bai, eta urrengo geldialdia esate baterako berbenan egin dezakegu? Jo, berbena bada, zenbatek esan izan didaten, ez ni berbenari eskerrak nago horrela ondo, edo berbenak asko lagundu zidan, ez? Berbenak badu, hola, erdi errespetu, erdi beldur arteko, jendean aldetik holako reakzioa, ez? Sendabelar indartsua da, oso sendabelar boteretsua da, eta ondo erabiltzen jakinezkeo, sekulako, laguntza, batez ere laguntza modu larrian edo urgente behar degunean, orduan eman dezake. Eta gero,
analgesiko oso ona da, eta nik uste erabiltzen dugun, baino askoz gehiago erabil genezakela, hor enplastua, iruditan ikusten dut enplastua ipini genuen, enplastua oso ezaguna izan da, asko ez diote beste erabileraik eman beldurragatik, ez? Eta zertarako da, zehazki? Begira, hau, estarriko mina amigdalitia, anginak daudenean, gure etxean medikuei molestatzea zan hori, medikuan gana jutea. Orduan, hori, arrautzan zuringo batekin egiten da eskukada bat berbena, lehorra ere ipin daiteke, eta hori lotuta edukita, egiten du garbitze lan hori. Linfa garbitzaile oso ona da, baina zauria garbitzeko odoljarioak daudenean, baita ere odoljario horien bidez garbiketa egiteko interesgarria da. Emakumean hilekoan inguruan berbenakin gauza asko egin daitezke, erditzetan ere erabili izan da, modu seguruan erabil daiteke. Orduan, nik berbenari arreta berezia ipini diot, ondo erabili ahal izateko baliabideak emateko. Bitu ni angine edunen nahiela, medikuri molesta, saber berbeni egaz konpontzen garan. Berbena tintura esate baterako, tintura zer da? Tintura da tintatzea edo estraktoa, hori da alkohol zuri batean beratzea sendabelarra. Eta alkohol zuri hori ia beti izaten da, ez da anixa izaten, vodka edo orujoa erabiltzen da, eta hor sendabelarra egiten dugu beratze aldi bat ematen diogu. Hainbat sendabelarri bi beratze aldi ematen dizkiegu estraktu indartsuak egiteko. Orduan, bado jende asko belarrura ez duna edaten edo kosta egiten zaio, horren ordez, askotan estrakto edo tintura ardezake. Eta horiek dira, 30 tanta ur pixka batean disolbatuta har badezaket, eramaten erosoa da, ez da hola eta hola txartzen, oso egonkor egoten dira hor printzipio aktiboak, eta etxean egiten oso xamurra da. Orduan, hori ere bada botikin bat eskura edukitzeko modu bat. San Jose Lori eze politxe, behitu. Zenbat erabilera izan ditzaketen, txikori belarrera goaz, esaterako? Begira, txikori belarra gaur goizean emandako bueltan sustraiak harri nahi nun, baina berak ez du nahi izan. Sustraiak ateratzeko garaiona daudazkena. Sustraia orain modan jartzen ari da, inulina fibra zuntz prebiotikoa daukalako, eta, bitxia da, sendabelar hau hain ugaria da Euskal Herrian, zelaietan... Edo zein eskinetan da hori? Beira, hau, hemen, errepide bazterretan ikus dezakegu, ez? Benetan da interesgarria honek maila lixerik eta aparatuko organoetan ze lan egin dezaken, ez? Niri iruditzen zait, hau atzerritik ekarriko baligute eta garesti kobratu, estimatzen hasiko ginatekela. Baina askotan gertatu izan zait, ez sinestea jendeak benetan honek balioterapeutikoa duenik, horren ugaria izan da, ez zaio iruditzen balio duenik. Orduan, askorentzat hau diuretiko ezaguna izan da, baina gibel garbikari oso ona ere bada, eta ikusten dugu gaur egungo bizi estiloari lotzen zaizkion hainbat gaitzetan, azaleko gaitzetan ere oso eskerra honeko sendabelarra dela. Udazkenean badago jende asko 9 urren egiten ditunak, nik liburuan 9 urren asko aipatzen ditut. Hori da modu bat sendabelarra epe jakin batean hartzekoa, ez egotea hilabetetan hartzen, hori modu segurua da, eta honekin 9 urrenak egin izan dira odolgarbiketak egiteko. Bitu txikori belarra, banintzela ni amumarita lorak eramatekue, da hau esekarri. Hori da. Hau esekarri duteko, baina bitu zertarako eta dozein izkinetan daukaguna, eta zaldakue, batek emonezkero gauzan moduen, segurazki nahiko genukena bebai. Itxasmilua? Itxasmilua oso bitxia da, ni ez naiz kostakoa, ni urnietarra naiz, orduan itxasoko sendabelarrak edo itxasbazterrekoak urruti geltze zitzaizkidan. Hau, nahi eta aipatu nizun, elkarrizketa honen aurretik ea zeuk ezagutzen ote zenun, eta ikusten dut kostako jende askok ez dula ezagutzen, ez? Mihilua bada beste mihilu bat, lurrekoa, barrukoa, eta itxasmihilua niri Donostiako Santa Clara irlan eman genuen ikastaro bat, eta ana atentzio ematen zidan ze ugaria zan, ez? Zenbat zegon, eta, bertakoei aldezarreko eta kaiko jendeari galdetzen ibilita, honen inguruan jakintza asko zeukaten, erabilera gastronomiko handiak esan nahi dut, balio handiko barazkia izan zan, C vitaminetan aberatsa da, orain sukaldaritza berriak berreskuratu egin nahi du, badulako limoi, apio, zapore berezia du, mihiluan zaporeare badu,
eta ikusten da bereziki antioksidatzailea dela. Itsasoko perrexila esan izan diote batzuk, garaiak izan zialako, honek estimu handia zunak. Gure parajetan galtzen ari da honen erabilera, baina Balear Isletan adibidez babestua dago, poblazioak asko erabili izan du, eta adibidez antxoekin edo olibekin egiten dian konserbatan hau ipintzen da. Kosmetikan, bitxia egiten zaita hau, kosmetikan honen printzipio aktibo batzuk isolatu egin dira eta luxuzko kosmetikan erabiltzen dira. Bai, eta estimu handia du, Frantzian badago marka bat, etxe bat, honen inguruan asko ikertu duna, baina balio kosmetologikoa ikusi diolako. Menopausiarako bai, esaterako? Bai, badalako sojaren inguruan eztabaidak daude, ez? Estrogeno horiek onuragarriak ote dian edo ez. Hemen liburuan aipatzen ditut hainbat, irusta gorria, itsasmihilua, badituztenak estrogeno, landarekiak dian estrogenoak eta orekatzaileak dianak. Orduan, jatea da aukera bat, nik gustokoa dut hau lehortu edo ozpinetan beratu eta ozpin hori erabiltzea. Oliotan ere oso eskerronekoa da. Ikusten da balio handiko landarea dela, bai ikuspegi gastronomikotik eta sendabelar moduan. Eta gero esan duguna, sendabelar moduan, baten bat, eta menopausia datortzu, eta horrek ezin egonak hartzen zu eta laguntzen zu ederto. Ez du laguntzen, ez da ze pasatzen? Nik emakumean inguruan bereziki kontzientzia ipini nahi izan dut, badialako sendabelar asko eragin hormonala dutenak. Hainbat gizonen hormonetan ere bai. Orduan, horrek ordu asko eskatu dizkit, ikusteko batentzat ona eta orekatzailea dana, beste batentzat justu kontrakoa dela. Eta antisorgailuak hartzen dianean, hainbat eta hainbat ezin diala erabili. Orduan, noski, ditugu baliabide errexak, eskura daudenak, hormona ziklo edo etapa bakoitzerako, ez? Badauden erabezarako orekatzaileak dian sendabelarrak, baita ere amatasuna eta edoskitzaroan ingurukoak, eta noski menopausiarako ere badira, hainbat oso eskura ditugunak. Esaten gabiltz, argia sokan eskuragai dagoela liburua, bestak beste iruditzen zaielako, izateko modukue, Garbine, oso politxe da, tarte bat akazu hartu, buelta bat emon menditik, danak oso ezagunak direlako, eta oso ezagunak egiten zaizkigu belarrak, naiz eta izenak ez jakin, baina jakitera eta bakoitzak ikusi zertarako beharko lukeen. Esan dugu, zuk hartu, ez badagu ezer egiten, ez duzu ezer galtzen. Kontuz tarteka, pasmo belarra, aipateko dugu. Bai, pasmobelarrakin eztabaide batzuk izan ditu nire fitoterapiako irakasleakin, pasmobelarra saltzea ez da legezkoa, baina pasmobelarra Euskal Herrian oso erabilia da. Batik Isurialde Atlantiarrean oso ezaguna da, ez? Eta honen inguruan bai egon diala istripuak. Hau da, pasmobelarrak baditu arau batzuk, hemen jendeari esan ohi diot kreatibidadea ez erabiltzeko pasmobelarrakin. Pasmobelarrak ditun legeak, intzako txat hartzeko, ez? Bere hazia ez erabiltzeko, berdetan ez hartzeko belarrurik, hor hainbat zehaztapen egite ditut. Egia da, pasmobelarra bereziki landare indartsua dela, eta nik liburuan dosiak proposatzen ditut ia pediatrikoak, oso txikiak dira. Askori parregure emango die, baina segurura jo nahi dut divulgazioa egiterakoan. Polemikaz gain, esan nahiko nuke, berez infekzio handia ditugunean oso erabilia dela, hau bada jendeak ezkutuan erabili duna, pasmobelarrean inguruan ere ikuspegi botanikotik baditugu eztabaidak, zenbat gauza deitzen zaion Euskal Herrian pasmobelarra, orduanik proposamen bat egiten dut hemen, askorentzat oso motza izango da, baina erabat segurura jota, ez? Eta, bere inguruan gaina esan nahiko nuke badagola uste bat gutxi ikertutakoa dela eta neuk hartu dut sorpresa handi bat, Euskal Herrian Silvia Kerretak egin duelako ikerketa on bat eta Pakistanen bada Jasmina Reza berak egin du beste ikerketa bat pasmobelarran inguruan ospital barruti batean eta harrigarria da bere lana, ez? Benetan interesa pizten du. Kamamilarekin amaituko dugu? Zeu berbetan Garbine da pentsatzen abil, ez dakitxe egunero libre basoz, baina pasatu balzarala geuri egunero sendabelar baten barri emoten. Kamamila? Oso eskura gaibe, bai? Oso, bai. Eta kamamila da, kamamila ura, eta hau da jende asko traumatizatu duna betirako, ez? Zu gaixo zeunden umetan eta gogoz kontra kamamila ura daten zenun. Orduan, hori jende askori gelditzen zaio,
Eta ez da gai, gero, infusio bat edateko, ez? Orduan, kamamila ura ondo, baina kamamilakin egin nahi nituen beste hainbat gauza. Eta kamamilan alde hitz egin nahi nun, ez? Kamamila oliotan beratzea, eta kamamila olio hori, etxean edukitzea hori sekulakoa da azalerako. Eta noski ukenduetan erabil daiteke, nik hemen ukendu horia izeneko bat proposatzen dut, eta, bueno, kamamilakin ukendua egitea, 3 lore horirekin ukendua egitea, ukendu hori bat, bueno, hori azalerako erabiltzea. Erabili dugu hori ume oso txikiekin ere, eta, bueno, balio handiko proposamena iruditzen zait. Orduan, da, beti erabili izan den sendabelar bat, era jakin batean, baina... Usten gabiltz potetzuen? Bai, beratzea, eta beratzea bere neurrietan, ongi iragazi gero, botila ilunean eduki. Orduan horri teknikoki oleatoa deitzen zaio, oleato horretatik abiatuta xaboi bat indaiteke, kamamila xaboi bat, orain eskuak ainsarri garbitu behar ditugunean ez, egokia gana. Orduan, bueno, liburuak parte berritzaile bat ere nahi nun izatea. Ugala aparaturako bai, begietarako, hori entzuleraku, betarratarako eta ona zan. Ona zan, gauza da, puntualki erabilita oso ondo, azkureak tratatzeko ondo, baina egunero erabilidun jendea epe ertain depe luzean begia sekatzera joera du. Orduan, hor beste hainbat sendabelar erabiltzea interesgarria da. Bai, gero, badu lan analgesiko bat egiteko almena ere, orduan hori ze gai, ze kantitatetan, norentzat, interesgarria iruditzen zait hori. Xaboia zelan egin, erosi liburua eta irakurri eta probak egin, gustora geratuko zeinen. Garmine, besteak beste, izenpetuta, honelako liburu politx bet, esan dakue, hau liburu betiko da. Ametiko 20 urtera behamen dago hau, gehitzera, etor daiteke gainera, eta fitxak seguru gehitzeko aukera badaukazula eta jarraituko duzula biltze lan horrekin, baina ze liburu ederra egin duzuen guztion artien. Mila esker. Erabilgarria izatean nahi nuke. Hitzaurrean diot, espero dudala hori etxean daukan bakoitzak urte batzuk barru sendabelaran liburua nire etxean behintzat zikina egoten da, markatua egoten da, orduan, erabilgarria izan dan seinale. Eta konsultarako balio badu hainbat zalantza argitzeko eta askok badakit ez dutela ezer egiteko pausurik emango, baina jakimin hutsagatik, nik uste jakimina asetzeko ere askorentzat balioko dula. Garbine, eskerrik asko etortziarren plazer bat izan da. Zuei. Zugaz egotia, eta esan dakue, sendabelarrek dakitena eskuartean daukagun, eta eskuragarri daukagun, liburu berria, argiak dakarren liburu berria, argia sokan eskuragai. Eskerrik asko, Garbine, laster arte beste baten, zatozen. Untzaren musika por bat entzengo dugu, bihar runtzakoak datoz, disko barria aurkezten. Zuarria dakarte untzakoek eta bestak beste kolaborazioz beteta, ikusi duzue bideoklip honetan, Julieta Benegasekin ere egin dute beste kantu bat, bihar ze kontatzen diguten. Orain, Iñaki Galdoz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gure mutileoien getorri esan, Juan Cruz Lakasta. Hemen txenari nintzen pentsatzen, sendabelarren ondotik belar gaiztoak iritsi direla. Zuk uste? Ez dakit, ba. Publikoak eskertu dizu, txistea. Inoiz esan dut, hemen, txiste merke bat ururatzen bat zait, eta barruan gordetzen badu gero usteldu egiten zait, eta bota behar izate dut. Covid kontu buruz hitz egin behar dugu, berehala, bestelako eztabaida batekin hasi nahi dugu, kostata, dakizu moduen, Espainiako Auzitegi Konstituzionala berritzeko akordioa egin zuten, PSOEk eta PPek bakoitzak konstituzionalerako bina hautagai, kongresuan bozketa egin behar zen, polemikan honetorri da, bestak beste, PSOEko eta Unidas Podemoseko zenbait diputatuk eta tartean, eta guztiok jakin dugu, Odone Elortza, sozialista euskaldunak, baitzuen bere taldeak agindutakoa bete. Iñaki gaur hori da, dakargun gaia, besteak beste, zilegi da, alderdiko disiplina ez betetzia? Bueno, ni uste oso gai interesgarria dela, ez da, mamitsu aldi berean, ez, eta eztabaidak izan dira, Odone Elorzaren, asteburuan, pasan asteburuan, Cayetana Álvarez de Toledok ere onartu du bera izan zela beste bat, Podemoseko beste batek ere, barkatuko diazu, izena ez dugu horatzen, baina baita ere onartu zuen, ez, baina azkenean dozena bat inguru, edo izan omen ziren, ez, alderdien konsignak, edo alderdien erabakiak errespetatu ez ikustenak, ez. Eta horrek bai, nik uste dut, pizten duela oso eztabaide interesgarria boto disiplinaren inguruan, ez. Zilegi da hori egitea, ez da zilegi hori egitea, eta ez dakit, ez, ni neuk ere zalantzak izaten ditut sarri. Egia dena da,
historikoki disiplinak hautsi didela normalean, ez da hitez, moral kristauarekin zerikusia duten hainbat baitean, eta adibidez, ez da eta abortuaren inguruan, edo bikote homosexualen inguruan, eta beste hainbat horrelako gaietan, eutanasien inguruan, alderdiek ere eman izan dute, nolabait esatearren baimena, kontzientzien arabera botoa emateko, eta hori, historikoki adibideak baditugu, eta ia, nik esango nuke alderdi guztietan edo gehienetan. Oinarriko galderekin hasiko nahi, zer da partidu disiplina, zelan ulertu behar dugu, zer da hori? Bueno, adibidez, Espainiako Konstituzioak esaten duena da, diputatu bakoitzak eta senatore bakoitzak libreki eman behar duela botoa. Gertatzen da, gero, alderdi bakoitzak bere baitan erabakitzen duena dela, alderdiak esandakoa bete behar dela, ez? Badaude salbuespen batzuk, adibidez, koalizioak eta egiten direnean, koalizioa sinatzean, adibidez, hemen Gasteizko legebiltzarrean badago adibidez bat, Elkarrekin Podemosek baitan, koalizioaren baitan, ezker anitzakoak badauka sinatua, gai batzuetan guk ez badugu hori ikusten, ez dugu horrela boskatuko. Hori ez da disiplina ustea, baizik eta akordio bat errespetatzea. Baina konstituzioak esaten duenaren, Espainiako konstituzio sakrosantuak esaten duenaren, diputatu bakoitzak eta senatari bakoitzak askatasuna duela bere boto emateko, gero hori ez da horrela gertatzen, ez? Eta beti sortzen dira zalantzak. Zilegi da, ez da zilegi, ez dakit, ez? Nik esango nukena da, agian maltzurkeria bat irudituko zaio norbaiti, baina jende asko korrela jokatzen duela bere egoera personalen arabera, ez? Hain zuzen ere, Odon Elortzak. Odon Elortza, orain arte, Alderdi Sozialistako ejekutiboko kidea izan da, eta oso txintxoa izan da, ez? Ja, kanpoan utzi dutenean, eta datu guztien arabera, badakienean ez duela jarraituko diputatu gisa, orain ikusi du bere askatasunez jokatzeko behar hori edo instinto hori izan du, edo Kaietan Albaide de Toledo berak ere bai, badaki kanpoan dagoela barruan baino gehiago, eta beraz nola badakien ez duela jarraituko, ez da egitez, hortaz... Mariano Rajoyen investiduran ere, ez da hori horretan, beste Odon Elortza hartu zen, askoz jende gehiagorekin, baina kasu honetan esan duena, Enrique Arnaldo egon garelako bere izenarekin gora eta bera, claro, ikusten zabiltza purtsu bet nordan bebai, FAES fundazioan, konferentzia... Nik ez dut esaten, ondo egin duen edo ezki esan duen, esaten nabil neu, eutanasia abortua memoria historikoaren aurkakoa korrupzio kasuetan ere, bere izena gertu dandik eta emetik, esan nahi dut, eta galdera mai gainien jarriko dugu, claro, toperen bat egon beharko da, etikoki pertsona bakoitzak izan dezakena, baina bestalde, Iñakik esaten zuena, Juan Cruz, nik alderdi bati botu ematen badiot, itxaroten dut zeo zer alderdi horretatik bai, ez gero niri iruzurregin ustez aurrerako jadan alderdi batek esaten ez abortoari. Nik ez hor kokatu beharko genuke non dagoen transfugismoaren muga, ez da? Gauza bada alderdiaren disiplina eta inoiz horren aurka egitea, molde honetako bozketetan, eta bat nator Iñakirekin dioelarik hor gehienetan diputatuen edo hautetxien egoera pertsonala alderdiaren barruan edo koalizioaren barruan erabakigarria izaten dela, esan edo ja bere burua kanpoan ikusten duelean Odon Elortzak erabaki du hau egitea, aurretik ez Donostiako alkate izan zelarik, Maxue izan zen PSeren eta EAJaren arteko mugan mugitzen. Zergatik alako bulkada zuelako edo modu horretan bermatzen zituelako aski boto alkatetzari eusteko. Nik uste dut horrelako irakurketak egin behar direla beti horrelako jarrerak epaitzen ditugularik. Nik uste dut hor muga badagoela gauza badela koiunturalki edo aldiren batean ez betetzea alderdiaren disiplina eta besterik da disiplina urratze horrek gobernu aldaketak berdin dio udal gobernuak diren, edo diputazioak diren, edo Eusko Jaurlaritza Nafarroako gobernua den, edo, edadura, segun daukagun marko administratibo eta politiko eta juridikoaren arabera, estatuan, edo Europan edo non den, ez da, eta nik uste otorria da sortzen direla bestelako mailakatzeak. Eman diote, atentzioa, neko handosta ikusten gabil, eran egon Euskal Irratian. Bai, Euskal Irratian egon zan, badute partiduek bebai,
Iñaki, badakizu zeupe hori, hau guztia kontrolatzeko eraman izango dute zigorren bidez, edo zein da era? Bai, izaten dira, ez horako isunak, 600 euro, 500 euro, ez da, egoten dira, baina ez da egiten. Neko handu ezak oso gogor egon zen asteartean Odon Elorzarekin, da besteak beste ironikoki esan zuen, ea bera alkatea zenean, bere taldeko zinegotzi batek gauza bera egin izan balu zer gertatuko zen, ez? Ez dugu astu behar, Odon Elorzak ez daukala zera, ez? Gipuzkoako alderdi sozialistaren aparatuaren aparteko maitasunik, ez? Nik uste dut. Eta, bueno, Odon Elorzak adibidez urte askoan, bere taldean zinegotzien egon diren batzuk, oraindik bere alboan daude, eta asko estimatzen dute hori, baina beste batzuk oso gezki bukatu dute Odon Elorzarekin, da sekulakoak esaten dituzte, ez? Baina ez dakit, hor, gero batzuek esaten dute, hau, aukeratzeko, gure ordezkariak aukeratzeko beste sistema bat egongo balitz, hain zuzen ere, guk ez alderdi baten zerrenda itxia izan beharrean izango bagenu, gure... Nire alderdian zeu eta zeu. Gure gurutzeak edo gure autu pertsona egiteko aukera izango bagenu, diputatu horrek askatasun gehiago eta zilegitasun handiago izango lukela bere kabuz jokatzeko. Baina nik ez da hori ere soluzioa zera den, hor gero badaude beste arrisku batzuk ere bai, eta mundu zabalean eta ikusi dugu, badago jendea horrela aukeratua eta gero bere botoa saldu egiten duena, ez? Eta uste dut hori politikarako ere ez dela oso ona. Adibidez, estatu batuetan momentu honetan zerak demokratek 50 senatari dauzkate, baina badago bat, West Virginian, Manchin, Bideni, sekulako oztopoa jartzen ari dena, hainbat urrats emateko. Zergaiti besteak beste, berak esan ez, ni aukeratu naute, eta nik nire ideia dauzkat, eta gainera, bere kanpainak eta babesten ditu eta finantziatzen ditu ikatzaren lobiak, ez? Beraz, batzuek esaten dutenean, bota ditzagun, bozka ditzagun, aukera ditzagun gure ordezkariak, izen dabizenez eta ez alderdi baten zerrendaitxian, eta horrela bai izango lukete zilegitasuna handiagoa nahi duten nahi. Claro, gauza ezberdinek, lehen esan duena Juan Cruzek, gauza ezberdinak direlako, hori fraude bata, nahi dut esan, demokrata izan, de republikarren politikak jarraitzen mazuz, nik demokrata bozkatzen badut. Euraren eskemaen arabera, ez? Euraren eskemaen arabera, bera aurkeztu da, berak lortu du zera gaitea, alderatziko kasuak ere badaude, esan nahi dut Txeneiren alaba, orain republikanoen aparatuaren kontrari da. Esan nahi dut, ez da erraza, ez? Nik ez dakit. Nire mundu perfecto politika batek ezin du saldu. Bano garbi... Ni esan dute, enaiz berezik izalea egungo sistemare baina esan enuke, hobeki funtzionatuko lukela arauak aldatu gabe, baldin eta transfugismoaren aurkako hitzarmena beteko balitz, ez da? 98an Espainiako estatuan sortua, tokiko erakundeetara begira, baina gerora eraman dutena, baita diputatuen kongresura eta senatura ere berriki gainera sinatu duten akordioaren bitartez. Berehala paper busti edo ez dakit euskaraz nola esan beharko genukeen, badago halako esamolde bat, ez da, lokuzio hori euskaratzeko orain ez datorki dana gogora. Edo nola ere, berehala ez ere zean geratu zena, Murtzian gertatu zena gertatu eta gero beti transfugak zure alderdiari kalte egiten diotenak baitira, eta ez zure alderdiari mesede egiten diotena, baina esan nahi duana honekin da, niri etzaidala gaizki iruditzen, esan zerrendak alderdiak egitea, baina gero nolaiteko askatasuna eukitzea hautetxiek eta askatasun pertsonalak eta etikak eta alakuek beren rola eukitzea joko politikoan. Beste batzuetan, Ciudadanosek kaleratu alzaitzu. Bai, zenbait arautegitan aurreikusita dago isuna eta beste zenbait arautegitan kaleratzea. Ni dena dela ari nintzen, hori ez, horreika interesgarri horretaz. Berriz diot, itunak beteko balira, elitzateke gertatzen. Baina, nik ez dut uste, Juan barkatu, ez dut uste, hau transformismoaren ez adibide badenik, ez? Nik uste dut... Hori da, kontraku ba. Hori izan dute Iñaki, gauza ezberdina daude. Eta gero, lehen ere iradoki duzuelako zerbait, ez? Kontua da, gauza hauek egiten direla normalean, norberaren botua erabakigarria ez denean. Hor, beste kontu bada, norberaren botuaren arabera dagoenean gai bat atera edo ez. Beraz, ez dakit, nik onartzen dut ez daukadala garbi,
ondo iruditzen zaidan, edo ez, egia da, lehen adibidez, abortuen inguruan... Zure botu erabaki horra danien, zor diozu alderdiari esango nuke? Kasuistika josutarrean sartuko naiz, jesuitikoan, hau da, infinitoan, ez da, baina nik uste dut kasuak eta kasuak daudela. Ez da gauza bera, zerrenda burua izatea, eta kanpainan, zerrenda luze batean zu lehendabizikoa izatea, eta botoak zuri ematea, eta gero alderdiak agintzea zerbait, kanpainan aurre ikusi etzenuna, eta orduan, edo etzenutena, eta orduan bestelako erabaki bat hartzea, edo, badira kasuak, zerrenda horretan alderdiak sartzea, ordura arte zu erabat ez ezaguna izatea, talako batean erabakitzea ez du segituko alderdiaren bidea, eta hasiko naiz bozkatzen beste alderdi bati. Kasuistika jesuitikoa da, nabardurak zehazten oso zailak dira, baina Euskal Herrian ezagutu ditugu horrelako kasuak ere, eta niri zenbait, ez zaizkit bat ere gustatu, ez da. Konstituzioaren aldetik egin dezakete. Diputatuek badaukate botu askatasun hori, gero esaten gabiltzena alderdi disiplina dau gero. Kasu honetan, inortzta bustiko, niri kasu honetan gustatu zait. Bai, oso polita da, baina esan nahi dut berriz diot. Niri gustatzen zait ikustea zergaitik egiten dituzten, ze kasutan da. Niri eroiak gustatzen ezkit benetan euren bizitza arriskoan jartzen dutenean. Ez horako galeriarako horako keinu polit batenean, ez? Eta uste dut hemen asko dagoela horretatik, ez? Nik uste dut, eran egun Nerea Zurmendi kazetariak Euskal Irratian esan zuen bezala, neurri batean, odon bere memoriak idazten ari da egunero, bere testamentu egiten ari da, eta nahi du historia pasatu borrelako gauzen gandik, ez? Baina beste kontu bada... Ala keinuen balio aldarrikatuko dugu. Bai, baina haizu, niri keinua gustatzen zait, baina kontuan hartzen lehen esan dut, ez? Egoera pertsonalak, egoera ekonomikoak, egoera profesionala, bero beste jende asko dago, nik hau egingo dut, eta datorren eta hurrengo gaztean, ja, nire unibertsiago katedrara itzuliko naiz, nire lanera itzuliko naiz, beste askok ez daugaten nora joan, eta beste batzuk hasten dira libreak izaten jubilazioaren atarian daudenean. Edo beste batzuk etika oso altu dut, eh? Bai, baina zenbat bozketatan parte hartuko zuen Odon Elortza jaunak diputatuen kongresuan, ez dakit ezakoat datua eskura. Baina halako ariketak birritan egin ditu. Oso simbolikoak ziren, bi bozketatan. Izan ere, 2014an gauza bera egin zuen abdikazioaren legearekin, Juan Carlos legearen abdikazioa zegoen horre inguruan, eta bigarrena honako hau izan da. Munta handiagoko bozketarik ezen izanen tartean, benetan, etika arazo asko handiagoak eraginen zizkiotenak ez ziren izanen, benetan. Orduan, nik uste dut, Iñaki ederki esan duen bezala, armaietara begira egindako keinu baten aitzinean gaudela, bere ibilbide politikoaren itxura guztien arabera horren amaieran, eta alako protagonismoa ere gustatzen zaie batzuei. Orduan, ni Iñakirekin bat nator. Sakonean ere zurekin, erran nahi baita, Arnaldo honen kurrikuluma ikaragarria da, eta Arnaldo eta Espejel bera, baina enuke fokoa jarriko akaso intsumiso izan diren diputatu hauengan, baizik eta zenbait alderdirengan, eta nola irentsi dutena. Aurrekoan, uste dut, Pedro Ballin, Vanguardiako kazetaria zela esaten zuena, beste bat zen, Mauro Entrialgo zen, Tirexito, Twitterren, Gasteizko marrazkilari zoragarria, gomendagarria, eta Twitterren oso jari oparoa duen gizona. Eta ark zioen, bahitzaileen eskaerei men egitea, ez da ideia ona izaten, naiz eta justizia bera izatea baiturik dagoena. Eta nik uste dute gogoeta hori dela eta sakonagoa dela eta orokorragoa dela. Nik horren beste nuke izpide interesgarria da eta gainera edaduraz beste hainbat gauzataz hitzeiteko eramaten digulako, baina sakoneko arazoari dagokionez, arrazoi, esan dut erabat ados nago zurekin, eskandaluzkoa da zenbait profil nola onartu dituzten zera honetan, izendapen honetan, baina arazoa gehiago da alderdiena, bere osoan, eta ez diputatu jakin. Edo zegoetan, guk botoa ematen dugunean, nahi behintzat gertatu izan zait, zenbat aldiz eban dugu botoa zerrendako bat, edo bi, edo gehiago, izugarri
gorrotatu ere egiten ditugunean, esan nahi du, baina esate duzu, azken finean, nik ez dut esaten ulertzen dudanik PSOEk eta Podemosek egin dutena, eta ulertzen du neurri batean. Baina uste dut, gauzak ez dira beltzak edo zuriak, uste dut, badaudela... Oso interesgarria da, Iñaki esan nahi dut, euren esan dute, egia da, hau ez da onargarria, eta bar, baina bestela konstituzionala blokeatuta egongo da betirako. Baina, zematetan egiten duen botu pertsonalki tarteka herrian edo, lehendakari gaireko, esate baterako pertsonala, eta beste batzutan orokorra... Nik iruzkintxo bat, erabat ados egonda zurekin, oso interesgarria, Iñaki esaten ari zena, are gehiago, oso interesgarria zateken jakitea zehazki zein eman dion botoa eta zerrenda horietan norra liburu idazten egongo da, Don Elorza. Iñaki Galdos badabil liburu idazten, hemen zalantzasko geratzen zaizkidalako, ze pentsatzen duen desobedientzia zibilari, ze pentsatzen duen hori buru. Gauzatxo bat, badakit luzatzen ari naizela, garela, baina, aizue, badaukagu aukera senatuan boto emateko gurutzeak eginda. Zenbatek egiten du hori? Oso gutxi. Gu lista irekia nahi ditugu. Nafarroan zenbait ez usteko hartu ditugu, azken bi legealdiotan horren kontura. Porrotikaragarriak egin izan, porrotikaragarria egin zuten, aldaketaren aldeko alderdiek lauok nola ere hautagaitza bateratua ez, izan ere zuk ederki esan bezala, zerrenda irekiak dira, eta hor isarekin markatzen zuen, nahi duzun hautagaia, baina porrot egin zuten, eta batzuk beste hietzieten botoa eman, eta hor porrotan disamarra izan zen. Sistema presidenzialista gutxiago gustatzen zait, nolabait ere iradokitzen ari zinen, beste bide bat hori izan zitekeela, batzutan hemen egia da, funtzionatzen dugula, botoa emateko tenorean, presidenzialista balitz bezala gure hauteskunde sistema, baina ez da, eta nik uste dute, bestelako nabarduretarako beta edo bidea zabaltzen duela, eta indar gutxiago daukaten ahotsek badute sartzeri legebiltzarretan, eta niri hori asko gustatzen zait, eta oso osasuntsua iruditzen zait ikuspegi demokratiko batetik antzi gabe, beste herren asko daukaun sistema honek. Koronavirusari buruz hitz egingo? Zuna. Bai. Zure esanetara. Zenda belarra iztu, Koronavirusa, olatu berria, Europan gauzak... Eta jone belarra ez dugu aipatu, baina tartean zegoen. Kontrago ez tarritillo. Eta zorra, batek txisti kontra besti barre, edo pasabiltzia lagun hartute, batek kontra da besti barre. Bai, horrelako den zale baikara. Entzun, hau, badue barriro begaiztotzen, inzidentzia handia duten udalerrietan jarduerak eteteko eta atzeratzeko agindua indarrean dago, Europako ikuspegia. Nondik hasiko gara aipamenak egiten, Juan Cruz? Begira, gai hau nik proposatu dut, bestea Iñakirena zen, eta batez ere kontu bat neukan gogoan. Zertxoait aztoratutan enbilen azken egunotan, Hego Euskal Herriko bi gobernuak, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak iragarri zutenetik, akaso COVID pasaportea jarriko zutela indarrean gaueko gau giroan edo gaueko aisialdian. Eta zergatik, bainuen oso argi zergatik, baina iruditzen zitzaidan, zerbait mugitzen zitzaidala barrutik, eta kontrol sozialari dagokionez, pandemiaren kontura urrats asko egin ditugu atzera, irudipena neukan egun gobernuek ez dutela oso argi zer egin, 6. olatu honen aitzinean, herritarren uste dute txertatzen aldiren, 181 daudela txertaturik Nafarroan, ia guziak, beraz, jada txertaturi daudelarik, eta orduan zer egin, ezta? Eta gaur Ana Galarraga konpartitu du epidemiologo baten artikulua publikon argitaratutakoa, eta barruan dauzkazun intuizio zenbaiti alako azalpen zientifikoagoa eman die. Eta planteatzen zuen, alakoetan galdetu behar duzula zergatik eta zertarako hartzen duzu neurri hori, ezta? Izan ere,
bueno, inguruan eskuzartak entzun ditugu, neurri hori iragarri delarik, baina ez bakarrik hori. Halako batean entzun dugu, Austrian txertatu gabea konfinatu dituztela, eta eskuzartak entzun ditugu, eta Singapurren kobratu nahi diete txertatu gabeei, osasun hartatzea kobratu nahi diete, ez direlako txertatu eta koronavirusa harrapatzen badute, eta orduan bide egin nahi dute. Austriako irudiak beste polizia eskatzen, eta orduan zertarako horrelakoak geure testu inguruan, ez da? Aintzat hartu zeuneko 91 txertaturik dagoela. Eta orduan, epidemiologo honek esaten zuen, txertaketa gehiago lortzeko Ipar Euskal Herrian izan zen horrelako mugimendu bat, eta lortu zuten zartxo bai, baina hemen txertatu gabe geratzen direnak oso gutxi dira, eta ez da horren talde homogeneoa, erran nahi baita, badaudela txertoen aurkakoak, nolait ere militanteak eta engaiatuak horretan, gutxi batzu, eta badira ere, osasun zerbitzuetara iristeko, arazoa dituztenak, bazterketa sozial erabatekoan bizi direlako, 9% dira, ez gehiago. Eta hori txertatuta ere, ez dago horren argi zenbat aurreratuko dugun, beraz, hori ezin izan daiteke helburua. Hala ere, COVID zigurtagiria eskatzie, Xilaban egon garalako asteburuan, eta eskatzen zuten sarreran, edo ziurtagiri hori, edo PCR negatibo bat. Egite esan, ati, zabalik dau. Beste ere prest dagoela, baina diot, gehiago da, esan dut, punitibismoak beti du kontu bera, eta kasu honetan nik horretatik ikusten du zerbait. Eta ez dut esaten gauzak ikaragarri argi ditudanik, eta ez dut esaten guziz kontra nagoenik onena, ez da? Baina epidemiologo honek esaten zuen, bueno, hau punitibismoa da, eta punitibismoak nola funtzionatzen du. Turko buru bat seinalatzen duzu, errua hauena da, horrek administrazioari nolait ere arduraren zama edo zamaren parte bat behintzat arintzen dio, eta erosoagoa da, ez da? Hori, bestelako neurri... Bai, eta txertaketarekin askoz gehiago ez dugu lortuko, eta asko lortu da, eta ikaragarri eraginkorra da, eta abantai asko ditu, baina bestelako ateak ere zabaldu beharko dira. Erran nahi baita, ez ote da eraginkorragoa izanen askoz garestiagoa den beste neurri bat. Bajartzerakoan koronavirusaren kontura ez kendu niri soldatatik deus. Bada eta jende pilo bat, milaka eta milaka txertatu gabe daudena, baina askoz gehiago soldatatik 3 lan egun kenduta, 10 edo kentzen dizutena soldatatik, oso gaizki pasako lukeena, eta orduan lanera joanen dena gaixo egonagatik ere, o positibo emana egonda ere, autonomoen artean egoera zein den, ezta, eta batzu behartu eta daude lanera joatera baldintza bietan, kaso horrelakoak egin beharko genituzke, edo lehen arreta indartu beharko genuke, edo badira neurri gehiago hartzen aldituguna, baina askoz garestiagoak, eta alakoetan turko buruarena oso tentagarria izan. Eta lehen arretarena jarri beharko da mailen gainean, momenturen baten dagoen desastri egon da. Nik uste dut, goratu beharko dugula sistema punitibo baten bizi garela. Esan nahi dut, hau ez dela nobedadea, ez gure bizitzako hainbat eta hainbat esparrutan hori hor dagoela mailenean, ez? Gertatzen dena da, agian orain modu, ez daitez, gordinagoan azaleatu zaigu arazo hau, ez? Uste dut, COVID pasaportearenak erpin asko dituen zea da, pasaportearena, ez? Ez dait, etikoa, filosofikoa, juridikoa, politikoa, eta esan, honetan ere, zalantza sortzen dira, nik ez daukat oso garbi kasu guztietan eskatu beharrekoa den, edo ez, nik baiezkotan nago gehiago ezezkoa baino, baina uste dut zilegi dela zalantzak izatea eta kontra egotea ere bai, ez? Baina uste dut, momentu honetan, Espainiako estatuan dagoen arazoetako bat da, zera, ez, ziurgabetasuna. Eta adibidez Austria aipatu duzue, Italian ere gertatu da, eta Frantzia zuk iparraldea aipatu duzu, eta beste hainbat tokietan ez da dago estatuaren boteren arteko sintonia hobea, hain zuzen ere, botere judiziala, legislatiboa eta politikoaren arteko, ejekutiboaren arteko sintonia handiagoa dago, eta normalean badago babes bat epaien aldetik hartzen diren erabakien inguruan, baina hemen ikusi duguna da, estatuan adibidez, auzitegi konstituzionalak bi alarma estatu bota ditu batzera, hiru probintzien erkidegoan, Euskal Erkidego Autonomian, auzitegi nagusiak hainbat eta hainbat erabaki baita eratzera bota ditu, eta nik uste dut ez dagoela ziurgarritasun handirik hartu beharreko neurri horien inguruan. Udalek hartu beharko dituzten neurriak, 50-tik gorako inzidentzia metatua dituzten udalerrietan aplikatuko dira neurriak, zer gertatuko da Durangoko azokarekin esate baterako, Zalantzetako bat, San Tomas eta Barretabar, baina Durangoko azoka eta joka daukagu esate baterako. Bai, nik horren aurretik
iruzkintxo bat aurrekoaren inguruan. Akaso hartu behar da neurri hori, baina ibil gaitezen tentuz izan ere, ezagit hurrengoa zer da, erretzaileak direnei kobratzea ere osasun zerbitzuak edo gizenak direnei edo edalei edo esan dut iruditzez sartzen garela oso eremu arriskutsuetan. Eta Durangoko azokari dagokionez, kezka oroar, ze pozik ginen asko eta asko aurten berriro eginen zelako hori bat, eta kezka partikularki, zuk jakinen duzu, jakina, zale jarraitzaile sutsua zarelako, hor diskoa, eskuaken, vinilozko diskoa berargitaratu behar dute, 666 kopia egin dituzte, aurre erosketa guziak eginda daude, gutxi batzuk gorde dituzte Durango gazokarako, eta martxanetan ez dakitor erosterik izanen dugun ala ez. Egunez, egun joan berkeu gara, eta bestak beste martxoan beste gertatzen den, aipatu nahi diezuete korrika ere aurkeztu da urtebeteko atzerapenarekin 22. Korrika izango da, eta ikusi beharko, aurreko urtean etzalako egin, eta orain aurkeztu dute, Amurrion abiatu, Donostian amaitu, eta martxoaren 31. Apirilaren 10. bitartean izango da, bestak beste Pirritx, Porrotx eta Marimototxen lana ere, momentu nahi da, eskertu nahi da, berehala izango dira, hauza hon, egin du guztita paiasuekin bebai, geguaz egoteko plazer bat eurekin egotie, eta ia pausuz pausu, aurrera doazten honek ekimenak bebai. Iñaki Galdos, eskerrik asko. Zuei. Juan Cruz Lakaste, eskerrik asko. Porrotx, Pirritx eta Marimototx musuri gabe ez dira gauza bera. Esan dut ikuskizunen amaierako musu festa hori gabe ez da gauza bera, eta ea hori bizitzerik daukagun edo daukaten aur gazteak edo aur txikiak dituztenek guraso gazteek. Ez da bardine, baina musu honekin konformatu beharko. Bilar arte, agur, eskerrik asko.